Kaixo jaun Andreok, niri izena Imanol Ituño da, eta bai, bigotoren atzean, mago bat dago. Tailerrera ezin izan bazarete etorri, oso importantea, etxean hartu, baraja, sorta bat, lehenengo magia hau egiteko, gero esango dizuet, zer gehiago behar duzuen. Magia hau egiteko ikusle bat behar duzuen, ni orain etxean ez daukat ikuslerik orduan, bera dago. Inkognito dago, bale? Ezagutu ez dezazuen. Horregaitik eguzkitako beta... berdin dio, badakizuen orden. Hemen utxiko dut, eta berak ikuslarena egingo du, bale? Hortxe? Bai? Ermito? Ondo? Bai ez esan du, Orduan, magia hau egingo diot Elmori, bale? Eta gero, azalduko dizuet nola den. Hau badelako magia tailer bat, baina oso importantea. Nik azaldu bai, baina gero zuek ezibili hortik kontatzen, bale? Nik azaltzen dut, zeuek etxean egin albizateko zuen gurasoi, arreba, anaia, nebei, baina gero ez kontatu hortik, badakizolako magoen, gure sekretuak ezin ditulako kontatu. Ados? Oso, orduan horretarako behar dugu karta sorta bat. Eta begira, Elmo, karta sorta, frantsesa da, pikak, trebolak, ikusten duzu, ezta? Ikusten. Eta baraja honetatik, karta sorta honetatik, Elmo mesedez ebaki erditik. Elmo, ebaki erditik. Nik egin dut, bale? Baina imaginatu Elmok egiten duela, ez Elmok baizik eta ikusleak, bale? Ikusle batek. Ikusle batek, erditik ebaki. Oso ondo. Erditik ebaki ondoren, nik eskatuko nioke Elmori berriro ere erditik ebakitzeko, eta hemendik ere erditik ebakitzeko. Elmo, nahi izan duzun tokitik ebaki duzu? Bai, eskoa esan du. Oso ondo, orduan, nahi duen tokitik ebaki ondoren, ikusleak egin behar duena da, lehenengo paketetxoa hartu, eta lehenengo paketetxoa den lehenengo karta azpira pasatu, eta kartak banan, pakete bakoitzaren gainean jarri. Bigarren pakete hartu, eta bigarren paketea denez, bat eta bi karta azpira pasatu, eta karta bat pakete bakoitzaren gainean. Ondo Elmo hirugarren hartuko zenuke orain, oso ondo ikusleak hirugarren paketea hartuko luke, hirugarren paketea denez, aurreneko hiru kartak azpira pasatu, eta montoi bakoitzaren gainean, pakete bakoitzaren gainean karta bat. Nahi duen ordenean jarri esake, beti ere bat bakoitza, baina nahi duen ordenean. Ondo Elmo? Eta laugarrena denez zenbat pasatuko ditugu azpira. Hoize da, lau. Bat, bi, hiru eta lau. Lau karta azpira pasatzen ditugu, bat, bi, hiru eta lau, eta buetako bakoitza, montoi bakoitzaren gainean, pakete sorta txok bakoitzaren gainean. Orduan, hau dena izan da ritual bat. Elmo, badakizu zer den ritual bat? Ez dakizu. Erritual bat da, suertea. Ea, zelako suerte izango duzun esaten digun eragiketa edo, ekintza bat. Eta kasu honetan ikusiko dugu begira. Karta guztiak irabaiatu ondoren, paketetxoak egin ondoren, gainera ikusleak nahi izan duen tokitik bagiru, eta gero karta ora eta baira pasatuta. Eta hortxe jarritu nahi izan duen moduan, begiratuko dugu ea ze karta geratu diren goian. Eta nahasketa guzti hauen ondoren, karta horiek oso altuak badira, sorte ona, urren urtean sorte ona izango duzuela, izango hau da, jotak badira, edo damak, edo, erregeak badira, jara, letxe. Asa balitzia, kristona asak direlako baraja honetan gehien balio duten karta, baina ez dut uste asen bat egon. Bat baldin badago ja, esnea da, la letxe, begiratuko du. Zein begiratuko dugu nahi dugu? Hau? Jaun Andreok, bateko bat? Ikaragarria, baina kartak nahaztu ni. Begiratuko dugu beste bat, Jaun Andreok, beste bat. Ez dut sinisten, ez da posible izango Elmo, hemen? Beste bateko bat, bihotza, diamantea, trebolata. Azkenengo falta zaiguna, piketakoa da, hementxe dugu laugarren batekoa. Bat, bi, hiru eta lau batekoa ditugu jendeak nahaztu ondoren da nahi beste ebaki ondoren. Ikaragarria. Elmo desmaiatu da, emozioa. Jaun Andreok, azalpena dator orain. Azalduko dizuet magia hau nola egin. Horretarako oso importantea, karta sorta behar duzu, baraja bat. Ez du zertan pokerrekoa izan behar, edozein barajak balio du, bale? Baina behar dituzue, karta guzti hauek, baraja bat, eta gero lau batekoak, prestaketa bat behar da.
baraja prestatuta dago. Magia hau egiteko, zuek magia hau egin aurretik, komunean sartzen zare eta azkar kartak prestatzen dituzue, edo zegoen etxean egiten duzuen magia egin aurretik, edo, tira, inork ikusten ez duen toki batean, baraja hartu eta lau batekoak bilatu behar dituzue. Lau batekoak bilatu eta barajaren gainean jarri. Eta gero hartu edozein karta, edozein, kasu honetan erregla da, baina edozein berdin diozein den, eta karta hau barajaren gainean jarri. Orduan izango dugu, karta bat, edozein izan daitekeena, eta gero bat, eta bat. Eta hoi denak barajaren gainean. Hau izkutuan elmo, inork ikusi gabe, inork ez daki gainean lauasak eta gainean beste karta bat daukazula, bale? Hau da, geure arteko sekretu. Horren begiratu zer gertatzen den, Batekoak hemen goian daude, Hemen daude, emango diet buelta, zuek jarraitzeko non dauden, baina izatez buruzbera egon behar dute, Jarriko ditut hor buruz gora, zuek ikusteko hor daudela, Baina printzipioz buruzbera egon behar dute. Hortxe, gutxiko ditut hor. Orduan, berriro egingo dut, begira. Publiko hori eskatzen diogu erditik ebagitea. Importante, ez eskatu elmori, elmok ez duelako egingo, bale? Eskatu pertsona hori. Pertsona horrek, erditik ebagiko du. Orduan batekoak hemen dago. Hori eskatuko dugu hemendik erdia ebagitzeko. Eta hemendik ere, erdia ebagitzeko. Orduan batekoak hementxe daude. Karta honen azpian, lau batekoak. Hortxe, oso, bale? Baina jendeak hori ez daki. Orduan, jendeari eskatzen diogu lehenengo paketetik goiko karta hartzeko, eta azpira pasatzeko. Honek ez du ezertarako balio, baina oso importantea da egitea, akordo? Goitik bera, karta bat eta gero, karta bat sorto bakoitzaren gainean, eta paketetxo hau bere tokian uzten du. Hartzen dugu orain bigarren paketetxoa. Bigarren paketetxoa denez, bat eta bi karta pasatzen ditugu azpira. Eta hemen gainetik karta bat pakete bakoitzaren gainean. Ulertzen duzu gutxinak zer gertatzen ari den, ezta? Begira, hirugarren pakete hartzen dugu, 3 karta pasatzen ditugu azpira, bat eta Eta karta bat, pakete bakoitzaren gainean. Eta begira zelako gauza polita. Laugarren paketea publikoak hartzen duenean, ikusla laugarren paketea hartzerakoan, 1, 2, 3 eta 4 karta pasatzen ditu azpira. 4 karta hauek zer dira? Guk hasieran jarri duguna, gehi ikusleak jarri dituenak hemen gainean, pakete bakoitzeko bat. Orduan ikusleak 4 hauek pasatzen ditu berak, eta berak jartzen ditu batekoak pakete bakoitzaren gainean. Ulertzen duzue, ikusleak berak egiten du trampa, jakin gabe ere trampa egiten ari dela, beraz, ikaragarria da magia. Orain bakarri falta zaizue misterioa gordetzea, hauek horrela egongo dira, orain oso polita da, lehen egin dudana nola gutxinaka esate, hau da, errege bat balego, ona nintzen, az bat balego ja, ikaragarria. Zer egiten gabiz hor? Saltzen, hor da teatro, trampa egiten gabe, baina ahotsarekin egindako trampa, hitzarekin egindako trampa. Orduan, orain saldu behar duzu, Hau da, zirkuan bezala, zirkuan aurkezleak esaten baldin badu, malabarista batek 18 pelotekin egingo du malabareak, eta 18 beharrean 17 erabiltzen baldin baditu, zelako pena, ezta? Baina ikusleak esaten baldin badu malabaristak egingo duela 10 pelotekin, eta 10 egiten duenean, gero 11garrena hartzen du, eta gero 12garrena, eta gero 13garrena, eta horrela 16 egiten baldin baditu, jendeak, txaloka! Hasiko da, zergaitik, espektatiba kontuagatik. Guk espero dugulako 10ekin egitea eta 16ekin egiten du azkenean, baina espero baldin badugu 17ekin egitea eta 16ekin egiten baldin badu, ez da betetzen espektatiba. Mentxe berdina gertatzen da. Guk saltzen baldin badugu bateko bakarra agertzea kristona dela, 4 batekoak agertzen diranean, elmo desmaiatu egiten da, lehen ikusi duzuen bezala, ez da? Hortxe, elmo, lasai, hortxe, quieto parau, elmo. Quieto parau, elmo, hortxe. Elmo desmaiatzen dana. Baina ikusi duzu ez da, nola egin, magia hau. Gero arte. Kaixo berriro ere, begira, egin dugu magia bat berriro ere ikusle bat beharko nuke, baina etxean oraintxe bertan bakarrik nagoenez, ikusle bezala, pertxero hau erabiliko dut. Pertxero hau eta karta erraldoi bat. Karta erraldoi bat, baina zulo bat duen karta erraldoi. Badakit ziurrenik zuek etxean ez daukazuela karta erraldoi bat, baina lasai egon, kartulina batekin ere egin daiteke. Oso importantea da, hala ere, kartulinak alde batetik kolore bat izatea eta bestetik beste bat. Orduan, egin dezakezuena da bat, 2 kolore ezberdinetako kartulinak itxatxi eta gero zulo batekin. Baina, hori gero egingo dugu lehenengo magia. Begira, magia hau, magia topologiko. Oso magia. Ikusten duzue, pertxeroa kartaren aldetik dagoela, ez da? Ikusten duzu mentxe dagoela 10ko diamantea, eta 10ko diamantea pertxerora begira dagoela, eta niri begira badago justo atzeko partea, ez da? Hortxe atzeko partea.
Orduan hemen pintza honetan jarriko dut, eta pintza hori izan beharrean, ikusle bat izango litzateke, bale? Orduan, 10ekoa dago berari begira. Eta ikusleak ez du soltatu behar, hortxe mantendu behar dut. Eta begira, saietuko naiz. Ikusleak begiak itxita, ikusleak txiki egitea. Hemendik pasatzea, eta begiak zabaltzen dituenean, 10eko diamantea ikusi beharrean, atletikeko marra hauek ikustea. Begira, horretarako nik eskatuko nioke begiak iztea, eta begiak izten dituenean, egin behar dut horrek. Horren begiak zabaltzen ditu, eta ikusi, nik zer ikusten dut, 10eko diamantea, eta ikusleak ordea ikusiko du atletiken itxura duen atzeko partea. Orduan, zuloa egiteko oso erreza da, tolostu behar duzue irutan karta. Ez erditik, baizik eta irutan. Irutan tolosteko, errezena zera da, ahojimetan. Vale? Gutxu gara bera, tak, horrela tolostu duzue. Irutan, tolostu duzue irutan. Eta behin tolostuta irutan daukazuela, hause, tolostu behar duzue erdira. Orduan, erdira tolostuta daukazunean, bale? Horrela gomentxe marra bat, eta orain, aldeak erdira, eta hause ere erdira. Zer lortzen dugu horrela? Kuadrikula antzeko bat. Eta zuek ebaki behar duzuena da, kartaren alde hori. Pixka bat, tolastuta dagoen espartasekin pixka bat hasita, eta orain, ebagitzen duzu. Beraz, horrela badukuzea karta, lehiotxo batekin, magia egiteko prest. Begira, ikusak hortik hartzen du, eta kontrako aldetik, bera tolosten dugu. Orain, aldeak tolosten ditugu barrura, eta orain, bera tolosten dugu. Eta bera tolosterakoan, kartak buelta ematen du, galtzerdi bat balitu ezela, badirudi, zulotik sartzen dela karta guztia. Eskerrik asko, pantaiaren bestaldean egotegatik ere, hurrengo batean espero dut kulturetxean bertan ikustea aurrez aurre magia egin alizateko, eta magiaz gozatu, magia egin, eta magikoki bizi. Eskerrik asko, eta beste bat arte, agur, esan agurrengo. Esan agur? No. Zein, eskazu? Bueno, en fin, agur, eskerrik asko.